dakizuen bezala gure 50. urteurren ospatzen egia, eta aste honetan zehar ekitaldi ugari ongo dira, eta bueno, da aste honetako lehenengoa. Mendo aurkeztue ba, gure ibilbidea erakusten duen erakusketa, eta bueno, bildu ditugu azaron hasi ziren baten batzuk lanen, argazki bilketa batzuk egiten, eta ba, panelu guzti hauetan ikusi ditzakezue hamarkadaka gure ibilbideko hainbat argazki, eta beste etxeko hartan, ba, taldearekin harreman estu eukiuten lau pertsonen argazkiak ere ikusi ditzakezue, Santi Gutierretzenak, Jesus Eurolanak, Ignacio Barrionak, eta